Gaur, nahi gaineratu duguna, ahmagabetze prozesuaz hitz egiteko, baina bultzatzeko ere, eta egia da gaurko goizuntako saioa entzun ondoren, gu hasteko inoiz baino konbentzituagoak gira, bagakoaren parte handia hemen dela, gela hontan eta gela hontatik haratago, eta eskertu nahi zaituztegu, denei, itzordu hori apuntaturik, itzorduntara etorririk, gaur lortu baitugu zabaltasun bat adierazten eta hemen ere gizarte zibil bat badagoela prest, bere ardurei bere erantzukizunari erantzuteko eta aurrera jotzeko. Erabili nahi ginuen gogo hori adierazteko ez, bazen foro iraunkorrak antolatzen, bultzada alde guzietatik emateko. Orduan gaurdanik apuntatu martxoan zehar berriz ere gomidatuko zaituztegula gurekin batera gogo eta hortan sakontzeko eta ondoko etapak bultzatzeko. Eta ere Gernikari, Gernika batzordeari, Gernikako herriari eskainitako babesagatik, laguntzagatik eta simbologatik. Beraz, bukatzen dut, aski luzea izan dagoela, mil esker eta are, gure eusko dago orain.